Hiromik eta biok, 1982an ezagutu genuen elkar, Tokioko Waseda Unibertsitatean euskara ikasten. Ez da oso ohikoa gure moduko bi japoniar peto-petoentzat. Harrezkeroztik lagun handiak gara, eta hainbat proiektutan egin dugu lan elkarrekin. Linguae waskunum primitiae, euskaratik japonierara itzuli genuen adibidez. Bernat Etxeparek 1555 argitaratutako euskarazko lehen liburua. Atzera begiratuz gero, euskarak dibertsio eta postasun une asko eman dizkigu. Agian, euskarari esker, Japonia eta Euskal Herria ez daude hain urrun.